Egunon guztioi, eta eskerrik asko guztioi ikastoletzat hain berezia den egun honetan hemen egoteagatik. Unai Ugalde, Nafarroko Parlamentuko lehendakaria. Ana Oio, Nafar Gobernuko bigarren lehendakari ordea, eta Memoria eta Bizikidetza, Kanpo Ekintza eta Euskerako kontseilaria. Mikel Oteiza, Atarrabiako alkatea. Amaiur Gindino, Burlatako udaletik. Alfredo Arruiz, Uarteko alkatea, eta Joseba Siron, Iruñeko alkatea. Mikel Irujo, Nafar Gobernuko Industria eta Enpresen Transizio Ekologiko eta Digitalerako kontseilaria. Uxue Barkos, Nafar Gobernuko lehendakari Oia anderea eta foru senataria. Eta gurekin egotera etorri zareten gainerako autoritate, politika, kultura, gizarte eragile, erakundetako ordezkariak eta nola ez ikastoletako lagunak. Niretzat ohore handia da hemen denekin zuekin egotea. Nire izena burua da. Beraz, ongi etorri Nafarren 2025 eta hau papaz ziganda ikastola! Lagundu! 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 Sentitzen dute, zuzeneko arazoak izango dira. Bazen garaia, ez? Baina, zu nortzara? Ni, bihotza dut izena. Hola, zenbat jende! Bai, jende asko dago. Gaur oso egun garrantzitsua da eta. Nafarren 2025 hasierako ekitaldia. Duela hilabete batzuk eskatu ziaten aurkezteko eta jadanik dena kontrolpean daukat. Bueno, zu izan ezik. Bueno, lasai. Batzuetan improvisatu egin behar da. Niri, askotan eta toki askotan giltzapen uzten didate. Baina esan dut, akabo. Gainera, ziur nago hemen dauden pertsona guztiek asko maite gaituztela. Sentitzen dut, nabaritzen dut, bihotzez esaten dizut. Horregatik dut izena bihotza. Tira, arrazoi. Baina ez dut uste horreta hitz egiteko unea denik. Badakizu, timing bat daukagu. Oso garrantzitsua eta bete behar duguna. Beraz, axolaz bazaizu aurkezpenarekin hasiko naiz. Utziko didazu laguntzen? Zuk? Zu zer egin dezakezu. Entzun duzu? Emozio eta upada bat izan da. Emozioa? Tira, bale. Publiko maitea, niretzat, guretzat, ohorea da ikastolako lehendakari aurkeztea. Maider Nuin! Bueno, egunon, eta ongi etorri gaurko eguna gurekin ospatzera etorri zareten guztioi. Hemendik ikusita asko eta asko zarete, eskerrik asko. Gracias por haber elegido compartir este día con nosotros y nosotras. Zuen presentzia gogoratzen digu ez gabiltzala bakarrik. Bai eta proiektu bizi eta konprometitu baten parte garela ere. Urte bat pasada zangotzak piztu gintuenetik. Ibilbide honetan zuetariko askok lagundu eta inspiratu gaituzue. Horregatik, hemendik, zuen ekarpena eskertu eta aitortu nahi dizkizuegu. Elkarteak, voluntarioak, familiak, langileak, ikasleak, Atarrabia, Burlata eta Uarteko udalak eta herria, inora ahaztu gabe. Hemos pasado por momentos de ilusión, de preocupación y de compañerismo, que nos han hecho crecer y nos recuerdan la importancia de la aportación de cada persona a un proyecto común. Mila esker denoi. Ikusiko zenuten gaur bihotza ekarri nahi izan dugula, bere indar guztiarekin, hori bai, burua ahaztu gabe. Unkituta gaude egun munduan gertatzen ari denarekin. Horregatik, Ane Etxegoienen Bakemina abestiaren hitzak eta emozioa eskaini nahi izan ditugu elkarrekin gauden une honetan. Hemos querido traer la emoción y las palabras de la canción Bakemina a este momento para invitar a reflexionar sobre lo importante que es buscar soluciones pacíficas si queremos construir un mundo más humano y solidario. Desde aquí unimos nuestras voces a este mensaje y hacemos un llamamiento sincero al cese del sufrimiento de las miles de personas que siguen atrapadas en los conflictos bélicos.
especialmente en Palestina, pero sin olvidarnos de tantas otras. Abestiak dioen bezala, bakea guztion esku dago, izan gaitezen bakegile, eskerrik asko, Ane. Nafarroa oinez honetan, Nafarroko 15 ikastolen ordezkari gisa, euskararen eta euskal kulturaren alde lan egiteko konpromesua hartu genuen. Voluntarioetzatik abiatuta, ikuspegi sozial eta arduratsuarekin. Hau izan da egin dugun urrats bakoitzean inspiratu gaituen gida. Inguruan presente egon gara, proiektu sozial eta inklusiboak bultzatu ditugu, euskaraz bizitzeko, sentitzeko eta partekatzeko uneak ahalbidetu ditugu, eta horre guztiak bultzada bat eman dio auzolanari. Zuen inplikazioak ahalbidetu du hasieratik finkatu genituen helburuak betetzea. Eta zuek, ikastolen sortzaileok, ez zaitugu ahaztu nahi gaurkoan. Zuek ikastola honetako eta beste batzuetako familia eta langileok, euskaraz ikasteko eta bizitzeko ametsa posible egin zenuten. Ameslariak, aitzindariak eta proiektu honen sortzaileak zarete. Mila esker por vuestra valentía, perseverancia e ilusión. Todavía queda camino por hacer en la normalización y el cuidado del euskera y la cultura. Y precisamente por eso reafirmamos hoy nuestro compromiso de seguir trabajando con la misma pasión y convicción. Euskaraz bizitzeko eta euskal kulturaz gozatzeko gure denbora eta gogoan jartzen jarraituko dugu. Guk, elkarrekin, eremu ez euskaldunean euskaraz ikasteko aukera bermatzen dugu eta horretarako gu guztiok eta gutariko bakoitza ezinbestekoa gara. Ikastola gara, herria gara, euskara gara, euskuntza gara eta soziala gara. Gure aldarrikapena gizarte osoari egiten diogun deia da. Oroitaratzeko beti dugula zer eskaini, txikia izan arren. Euskararen erabilera sustatzeko, elkar zaintzeko edota elkarrekin bakean bizitzeko modu bat ereiteko. Decía que nuestra reivindicación es un llamamiento a toda la sociedad, a despertar la conciencia de que siempre podemos hacer algo, aunque sea pequeño, para promover el uso del euskera, para mirarnos y cuidarnos o para crear juntos un modo de vivir en paz. Eta jarraian, orain arteko ilusio eta esker ona adierazi nahi diot Mikel Oteiza Atarrabiako alkateari. Mila esker, Mikel, egin duzuen guztiarengatik. Zure hitza da orain. Eskerrik asko, buruz, bihotzez eta segi dezagun aurrera oinez. Wow. Ikusgarria, hemendik. Bueno, ordezkari zareten guztioi, ikastolen elkarteko kide guztiei, Nafarroa Oinezeko lagun eta parte zareten guztioi, egunon eta ongi etorriak Atarrabiara. Azkenean, iritsi da eguna bai. Urte osoan zehar horren beste lan egin eta gero, azkenean, gure herrian da berriz, Nafarroako euskararen besta erraldoia. Lehenik, eta ezer esan aurretik, urte osoan zehar lanean aritu zareten voluntario guztiei eskerrak eman nahi dizkizuet. Eskerrak eta zorionak. Zuen lanagabe, auzolan erraldoi hau ezingo litzatekelako aurrera eraman. Hortaz, Atarrabiako udalaren izenean, benetan mila esker. Auzolana aipatu dut, bai, auzolana gure herriak egiteko duen modu bat delako. Auzolana, Paz de Ziganda ikastolako ibilbide luze bezain oparoaren oinarri eta egiteko modua izan da ere. Eta 2025ean, Nafarroa Oinez honetan agerian geratu da, egiteko modu hori, inoiz baino biziago dagoela, eta bere fruituak ematen jarraitzen dituela. Beraz, animo eta segitinko horretan.
Oinez jai hau ikastolen festa baino gehiago da. Euskara erdigunean jartzen duen auzolan erraldoia. Ikastolako kidea izan, ala ez, euskaldun guztiok batzen gaituen festa da. Herritik eta herrirako egina. Festa honek euskara kalera atera eta prestigio ematen dio. Euskara ez delako soilik ikasteko tresna izan behar, bizitzeko modu bat da. Eta gaurko egunean, egingo dugun bezala, gozatzeko balio duena alegia. Etxepareren hitzak gogora ekarriz, euskara jalgiadi plazara, jalgiadi mundura. Kasi 500 urte beranduago, Etxepareren aldarrikapen hau, inoiz baino biziagoa mantentzen da oraindik. Eta horri eutsiz, hemen gaude, non eta atarrabian. Euskara gure plazara ateratzen, eta Etxeparek zioen bezala, eta 2010ean aldarrikatu genuen bezala, euskara mundu osora zabaltzen. Desde Atarrabia estamos muy orgullosas y agradecidas de que esta edición del Nafarro Oñés, después de las exitosas ediciones de 1991, allá queda, y 2010, haya vuelto a nuestro pueblo. Orgullosos porque sacamos nuestra lengua a la calle, porque es la demostración de que el euskera es una lengua en la que se aprende, se estudia, pero también se vive y se disfruta. Vivir en euskara en Nafarroa a día de hoy es una tarea complicada y requiere del esfuerzo y la voluntad de todos, desde las administraciones, por supuesto, hasta la implicación de todos los agentes de nuestra sociedad. De esta implicación y de esta voluntad dependerá que esto sea una realidad y una opción de cada persona. Y por ello, quiero agradecer a la comunidad de Paz de Ciganda y Ikastola que se haya liado la manta, si me permitís, y haya asumido el reto de organizar la gran fiesta del euskara de Nafarroa en nuestro pueblo por tercera vez. Me consta que ha sido una tarea complicada y muy laboriosa, pero puedo decir, sin temor a equivocarme, que el esfuerzo ha merecido la pena. Paz Ziganda Ikastolak 55 urteko ibilbidea dauka gure herrian, eta milaka dira bere geletatik pasatutako ikasleak. Urte guzti hauetan, egindako lanari esker, gaur gure gizartea eta gure herria euskaldunagoa da. Eta gure kulturak presentzia handiagoa dauka mundu globalizatu honetan bizi arren. Hortaz, zoriondu eta eskertu nahi diot Paz de Ziganda Ikastolari gure herriari urte hauetan egin dion ekarpena, eta gure jendartean zabaldu dituen baloreak. Asko baitira, gure udalak eta ikastola konpartitzen ditugunak. Lehen aipatu dudan auzolana, euskara eta euskal kulturaren sustapena, berdintasuna, pentsa 1970 urtean, emakume baten izena jarri zion ikastolari, ez dela gutxi. Elkartasuna, halako pila bat. Bere jardunean, bide honetatik jarraituko duela konfidantza osoa daukat. Hala izan bedi. Ez dut luzatu nahi, lasai. Eguraldia, oraindik primeran daukagu, altxatu zaigu. Egitaraua oparoa da, zirkuitoa eta guneak zoragarri daude. Beraz, aitzakirik ez, egun paregabea pasatzeko Atarrabian eta Uharten, burlataren laguntzarekin noski. A todas las personas, si no lo digo, tengo un problema. A todas las personas que estáis aquí, a todas las que vengan, os deseo que disfrutéis de este gran Nafarro Oñés y que vivamos muchas jornadas como esta, desde el pueblo y para el pueblo, y por supuesto en euskara. Eskerrik asko.
hori? Ez duzu ikusten kubo batzuk? Bai, ikusten dut. Baina esan nahi dut, zertarako? Ez dut argi. Baina, Ara. bueno, ez duzu dena zertan jakin. Ara, harritzen hau, zuk ez duzula dena jakin nahi. Gainera, hemen zerbait izan behar du. Ez da pentsatu ere. Gainera, aurkezpenarekin jarraitu behar dugu. Bai, eta orain niri dagokit. Zure? Bai, sorpresa bat prestatu dizut. Sorpresa bat. Tira burua, jatorra zara. Baina bakarrik egongo bazina diskurtso batetik ateratzea, hurrengoan egongo ginateke eta hurrengoan. Hitzak bikain daude, baina badakizu espresatzeko beste modu batzuk daude ere. Ba ez dut kontzeptua erabat harrapatzen. Ba, musika, dantza ere lenguaia dira. Eta batzuetan, hitzak ezin dutena transmititu dezakete. Eta orain nadie, eta publikoa ere. Aurrera kanta dantza!
Berriro ere egin dute. Zer den jakin beharra daukat. Eo, ez duzu ezer esaten? Zin dut. Zergatik? Izan ere, zer den galdetzaz nekatu arte, ez dituzu entzungo nire bihotzaren taupada. Tira, utzi txorakeriak. Ez da poetiko jartzeko unea, serio jartzeko baizik. Ara, ze nobedadea. Ixo mesedez. Iritsi da inbeste espero nunea. Egunkari guztietan aterako naiz eta? Zergatik. Nafar gobernukoen txanda datorrelako. Ah, hori garrantzitsua dirudi, ez? Garrantzitsua dirudiela? Bai, gobernuarena eta hori. Utziko diazu nire orkesten. Ha, ez da pentsatu ere. Denbora daramatu honen zain eta ez zara zu etorriko momentua izorratzera. Badaude politikari batzuk, ez dut esaten hauek, munduan zehar esan nahi dut. Bihotz pixka bat gehiago ongi etorriko litzaiekela. Hori egia da. Benga, burua, taiminetik bagoazela. Benga, talde bat gara, ez da? Oso ongi egingo duzu. Eta jarraian, eszenatoki honetara, Ana Oio, Nafar Gobernuko kontseilaria. Egun egun guztioi, eta eskerrik asko aurten ere ikastolen elkarteari ekitaldi honetara gonbitatzeagatik, Nafarroko euskararen egutegiko garrantzitsuenetarikoa. Eta euskararena diot, ikastolen implikazioa eta gure hizkuntza maitearen berreskupenari, mantentzeari eta edapenari egiten dion ekarpen handia aitortzeaz gain, hauze baita, hain zuzen ere, euskarari jai giroa ematen dioguna gaur egun milaka eta milaka euskaldun eta euskaltzale batzen gaituena. Izan bagara, antzezpen hori ezinbestekoa da. Eta are gehiago gero eta uniformeagoa den mundu batean, non mundu global batean ezberdintasuna, aniztasuna, tokikoa den balioa eta norberaren aukatzen dituzten korrente ideologiko sendoak agertzen diren. Hain zuzen ere Pade Zigandak oinez festa antolatu zuen azken aldian gaur egun indarrean dagoen munduz munduari begirada irekia aukeratu zuen leloan. Hori funtsezkoa da euskara kulturarekin, jaiarekin eta irakurtasunarekin lotzea. Aurten Nafarro Oinezek Nafarroko gobernuaren ekitaldi jasangarrien insignia lortu du. Zeinaren bidez ingurumen baldintza jasangarrietan egindako ekitaldia aitortzen diren. Zorionak eta eskerrik asko. Zer esan berdintasunez eta feminismoz beti presente naiz eta aurten inoiz baino gehiago abestiaren bidez Pade Zigandari buruz egiten duzuen oroitzapenari eta aldarrikapenari esker. Eta hemen, Palestinan eta mundu osoan bakea eta giza eskubideak aldarrikatzeagatik. Asko eta asko gara euskara horrela ikusten dugunak. Ez bakarri zaindu beharreko kultura ondare gisa, baizik eta etorkizuneko gizarte batean nahi dugun balio gisa. Gizarte ekonomiko eta lurralde kohesioaren alde lan egiten ahalbidetzen duena. No está siendo un camino fácil. El euskera en Navarra todavía se enfrenta a trabas legales, administrativas, con una zonificación de derechos lingüísticos en función del código postal a la que aboca una ley foral del euskera cada vez más anacrónica. En el camino hacia la cohesión social y territorial, hacia la igualdad de oportunidades entre todas las navarras y navarros, y en línea con lo que instituciones internacionales como el Consejo de Europa defienden, debemos seguir insistiendo en la necesidad de superar esta situación. Y lo tenemos que hacer de la mano de todos los agentes sociales implicados, del movimiento popular asociativo, del que la red de Ikastolas forma parte destacada, siendo capaces de llegar en muchas ocasiones allí donde las instituciones públicas no lo hacen. El euskera necesita de todas las aportaciones. Bien lo saben aquellas familias que fundaron la Ikastola Pade Ziganda hace ya varias décadas. Todas ellas precursoras de este movimiento por la enseñanza en euskera y la cultura vasca en los duros años del franquismo. Un franquismo que encaraba ya su declive, pero que aún todavía estaba muy presente. Una dictadura que veía en la diversidad, también en la lingüística, una amenaza en lugar de una oportunidad. Buruz, bihotzez, oinez, bide hori burua zein bihotzarekin jarraitu behar da. Ibiliaz egiten den bidea, eta baita auzolan kolektibo horri esker ere, urtero ikastola batetik bestera lekukoa pasatzea dakarren denboran eutsita.
Pade Ziganda beterano da honetan. 1991ko oinez ura antolatu zuen, lehen aldiz gobernuko presidente Juan Cruz Alli eta Tarrabiako Miguel Indurain ospetsua bertan zirela. 2015 arte, itxaron behar litzateke beste lehendakari batek, Uxue Barkosek, Nafar guztien festak parte hartzeko. Porque sí, los gestos institucionales son importantes y las instituciones debemos estar a la altura de las circunstancias. Dar ese plus institucional de respaldo a un bien común como es el euskera. Aportar desde lo local en esta Europa del siglo XXI muy rica en lo cultural y lingüístico por encima de las fronteras. En una sociedad en un continuo cambio y movilidad. Un camino por el fomento del euskera como valor de convivencia y de diversidad que compartimos con la Federación de Ikastolas. Representantes de ese movimiento popular y asociativo, con ese trabajo incesante, silencioso, que día a día venís realizando en favor de la normalización plena de nuestra lengua. En tiempos en los que tanto se habla de la economía social, de la necesaria colaboración público-privada, en donde el desarrollo económico debe ir acompasado con el desarrollo social y territorial de Navarra, este auzolán colectivo, el cooperativismo de las ikastolas, es clave en el impulso de esta sociedad. Askotan, erakunde publikoak horretarako gai izan ez diren tokietara iritsi. Beste batzuetan, lurraldeekin eta haien inguruko herriekin inplikatuta dauden elkarguneak eta sozializazio guneak eskaintzen dira, Pade Zigandaren kasuan bezala. Atarrabia, Burlata, Guarte eta Iruña arteko bidegurutzea da. Garai batean, Pirinioetatik eta bastandik Iruñerrira edapen geografiko, urbanistiko eta industrial betean iritsi ziren familia euskaldun askoren sarrera naturala ere bada. Pade Ziganda Tarrabiako ikastola baino askoz gehiago da. Eta batez ere, jakiteagatik eta erakuskeagatik, inor ez dagoela soberan gutxitua izaten jarraitzen duen hizkuntzan eta mundu zorrotz batean bizi eta bizaraun ahal izateko guztian laguntza komuna behar duena. Finalizo ya con las palabras de un anterior presidente de esta ikastola que el otro día en un artículo en la prensa decía: disfrutemos de una fiesta que es un canto al voluntariado, al quehacer silencioso y discreto durante un largo año, a la puesta en común, al trabajo en auzolán tan extendido en el espacio y en el tiempo, en este nuestro pueblo, escrito sí, con mayúscula. Eskerrik asko ikastolei, besoak zabalik dituzela edaukutsi duzuelako, gure Nafarroa anitza elikatzen duten kolore sorta zabalari, zeintzuk ongi etorria diren euskara bultzatzeko bidean. Gozatu guztiok egun honetaz, gure hizkuntza euskara sentitu, maitatu eta itzegin behar baita. Egun ederra izan eta noski gaur inoiz baino gehiago buruz, bihotzez, oinez jokatu. Kaixo burua, kaixo bihotza, oiosan Juljo naiz. Kaixo, zer moduz? Primeran, mila esker, kaixue. Kuboen zera hau oso polita geratzen ari zaizue, baina badirudi ezen dutela aurre ikusita, ezta? Nahi baduzue nik azalpen bat emango dizuet honen inguruan. Eta ezin zenuen azaldu nerago edo zer? Ez, itxaron barra nuen, denak kokatuta egon arte. 15 daude. Hori da, oso argia zara. 15 kubo, ikastola bakoitzeko kubo bana. Bide bat dirudi. Bai, hain justu. Orain arte egin dugun bidea eta etorkizunean egiteko daukaguna. Nolatan ez naiz lehenago konturatu. Metaforiko xamarra da eta zuri hori kosta egiten zaizu. Ja. Barkatu hier, baina hainberezia den egun honetara hurbildutakoei, zertxo bai gehiago azaltzerik bai, ez da? Bai. Aurrera ba. Eskerrik asko. Zuri. Egun on denori.
badakit denak festa gogoz gaudela, baina 5 minututxo gehiago eskatzen ezkezu, eta dos. Agintari eta hautetxiok, alderdi, sindikatu, euskalgintza eta hezkuntzako ordezkariok, ikastolakide eta euskaltzale guztiok, egunon eta ongi etorriak Atarrabira. Bagatoz beste behin, gure Nafarro oinez kutxunarekin gozatzera. Duela urte bete, Zangotzan, Paez Igandako komunitateak 2025ko Nafarro oinez antolatzeko ardura hartu zuen eta jaia ospatzeko sortu duen abestiak lagundu digu gure mezua munduan zehar zabaltzen. Buruz, bihotzez, oinez, euskaraz bizi nahi dugu. Paez Iganda ikastolak 60 urte bete ditu aurten. Eta urte hauetan guztietan, garatu duen hezkuntza proiektuak gainontzeko ikastolek bezala, jakin izan du garaiei eta gizartearen beharrei erantzuten. Oinarriari eutsiz, herria eginez eta herria eraikiz. Lan handi horri esker, Atarrabia, Burlata, Uarte, Iruña eta oro har Nafarroa osoa gaur euskaldunago, berdinzaleago, berdeago, feministago eta solidarioagoa da. Las ikastolas nacieron para dar respuesta a una necesidad básica, proteger y fomentar el euskera a través de la educación. Y hoy también nos dedicamos a este objetivo. La vocación de las ikastolas es ofrecer un servicio a la ciudadanía, un servicio público. Aunque en la actualidad el término público tiende a vincularse con la administración pública, creemos que una iniciativa popular como el Movimiento de las Ikastolas, aunque no tenga una estructura directamente dependiente de la administración, ofrece claramente un servicio público. Eta zergaitik esango duzue? Bada, giza eskubideetan oinarritzen delako, guztiontzat zabalik dagolako, herritarrek gobernatzen dutelako, irabazi asmorik ez duelako eta hainbat herri erakunderekin elkarlanean diharduelako. Hemen gure artean zaudete horietako asko eta asko. Hogeita 21. mendean, oraindik ere, euskarak behar ditu hiztun kontzienteak, kompetenteak eta koherenteak. Euskararekiko atxikimendua dutenak. Euskaraz jakiteaz gain, euskara erabiltzen dutenak. Ikastolok ahalegin handia egin dugu halako hiztunak hezteko. Eta horretan jarraitzeko konpromiso irmoa dugu. Gaur, euskararen festa ospatzen dugu, ikastolen festa. Ikastolak ez dira eskolak bakarrik, sorkuntza eta erresistentziarako guneak dira. Hizkuntza eta kultura berreskuratzeko prozesu baten motorrak. Eta horri esker, euskarak hiztun berriak irabazi ditu. Belaunaldien arteko transmisioa bermatu eta batez ere, euskaraz solasten direnak harrotasunez jantzi gaitu. Me gustaría señalar que las 15 ikastolas de Navarra tejemos toda Navarra a través de la educación en euskera. La palabra tejer, coser, tiene muchos significados y uno de ellos es también curar las heridas. Reparar las heridas que la historia dejó en la transmisión del euskera. El Club Atlético Osasuna es otra de las instituciones que cosen toda Navarra, como sabéis. Durante mis años como rojillo me sentí orgulloso de que, por encima de los límites marcados por la zonificación, nos juntamos 3 jugadores euskaldunes, formados en las ikastolas de diferentes zonas lingüísticas, trabajando en equipo, por supuesto, como las ikastolas. Son Iker Muñoz, de Argia Ikastola de Tutera, Jon Moncayola, de Tafalla Ikastola, y yo mismo, de Lizarra Ikastola. Nafarroaren euskalduntze prozesuaren adierazle argi eta garbiak dira ikastolak adibide honek erakusten duen bezala. Eta horrela izaten jarraitzen dute. Euskararen zonifikazioa da oraindik irekita dugun zauri bat. Horregatik gaur ere ikastolak bagatoz.
Nafarroa osoan euskararen ofizialtasuna aldarrikatzera. Eta garrantzitsua, larrialdi linguistikotik indarraldirako bidean indarrak batzera. Baina Nafarroan ez ezik, eta bukatzen dut ja honekin, ikastolak Euskal Herriko 7 lurraldetan kokatuta gaude. Eta honek Euskal Hezkuntza arautuko eragile bakarrean bilakatzen gaitu. Elkarrekin iritsi gara honaino, eta elkarrekin ari gara lanean, ikastola eredua sendotzen, gaurkotzen, eta biharko erronkei erantzuteko prestatzen. Buruz, bihotzez, oinez, eskerrik asko guztioi gaur hemen gurekin egoteagatik. Gora, Nafarroa, oinez! Burua oso harro nago zutaz. Bide hau zuk bakarrik egin duzu, eta konturatu gabe. Bide hau bakarrik egitea ezinezkoa ziteken. Bide hau jende askori esker eginda. Baita zure ere. 15 ikastola, bakoitzak urrats bat. Urrats bakoitza garrantzitsua ezinbestekoa. Elkarrekin euskeraz. Etorkizuneko bidea egiten. Baitago ezinezkoen mugarik eta. Burua, elkarrekin hobeak gara. Zu gidatuko duzu, eta nik bultzatuko dut. Eta bideak zentzua izango du. Hau, ospatu beharra dago. Festo bat egin behar dugu. Eta nola deituko diogu? Buruz... Bihotzez... Oinez! Ongi etorri 2025ko Nafarroa oinezera. Eskerrik asko guztioi. Denak gonbidatuta zaudete gurekin festa hau dantzatzera, abestera, bizitzera. Buruz, bihotzez, oinez! Buruz, bihotzez, oinez euskaraz bizi nahi dugu. Buruz, bihotzez, oinez da ibili munduz mundu. Buruz, bihotzez, oinez euskaraz bizi nahi dugu. Buruz, bihotzez, oinez. Ikastolatik kultura! Galdetuko baliguten orden partez iganda. Usuen ikastolari bere izena eman da, 60 urte joan da eztanda. Jasoa geroratzea da gure bihotza da. Aukerazerik
Nik ez bada bestara